Arratsalde on guztioi, eta ongi etorri eta eskerrak gaur ona bildu baituen ekitaldi honetara etortzeagatik. Arabiar iraultzei buruzko jardueren zikloan, ongi dakizuen bezala urte guztian zehar egin den ziklo honen barruan, gaur kazetaritzaren mugak aztertu nahi genituzke. Eta horretarako, udaberri arabiarraren edo zehatz esateko udaberri arabiarren lekuko izan diren hiru pertsona daude gaur gurekin, eta beraiek bertatik bertara bizi izan dituzte, ikusi izan dituzte, eta sentitu izan dituzte herrialde ezberdinetan, ba, gertatutakoak, jasotakoak, jendeak sentitutakoak, eta hori dela eta iruditu zaigu parada ezin hobea zela beraiei hainbat galdera eginez, bai nik eta bai zuek nahi dezuenean ere, bueno, han gertatutakoa eta oraindik ere gertatzen ari dena aztertzeko nolabaiteko bidea egitea. Lehenik eta behin iruditzen baldin bazaizue, pixka bat aurkeztu egingo dizkitzuet, beraien soslai labur-labur bat egingo dut, ezkerrean Mikel Aiestaran dago, Beasaindarra da, 1975 garren urtean jaioa, Nafarroako Unibertsitatean informazio zientziatan lizentziatua, eta hortik aurrera, hainbat komunikabidetan lan egin duena, Euskal Telebistan adibidez lankide, baita Euskadi Irratian, Diario Baskon, ABC egunkarian ere, medioietarako lan egin du berak. Batetik bestera ibiltzen da, eta horregatik hain zuzen ere, herenegun ez genekien jardunaldi hauetan egoteko aukera izango zuen ala ez, Libiara joan behar zuelako, baina ez da joan, eta ba, esan dezagun zorionez, hemen dagoela ez da. Gerraren alderdi ezberdinak kontatzen dizkigu, eta esan dezakegu, kazetari multimediaren eredu edo dela. Berak oso definizio politan ere gustokoa egiten du kazetaritza multimediaz, ez da esaten duelako kazetaritza multimierda dela. Eta uste eta arrazoi puska bat baduela zentzu batean denetarik egin beharra daukalako, azkar, korrika, bakarrik, formatu ezberdinetarako, ordu ezberdinetarako, baina 5 minutu ordu erdiko aldearekin, eta horrek egia esan sekulako buru usteak ekartzen dizkio berari, edozein kazetariri ekartzen dizkio, baina bai medio eskasekin eta etxetik urrutiari denari. Azken orduko albisteak gertatu denaren kontakizuna egiten du, baina bere begiak han eta hemen jartzen saiatzen da, bueno, ba, kontakizun horretatik kanpora ikusi dituenak gure ganatzeko. Eta batzutan denborarik ez duelako, edo medioek nahi ez dutelako, edo dena delako agatik kontakizun hori egin ezin baldin badu, bere blogean ere aurkitu genitzake, beste kontakizun horiek, eta bueno, telebistaz edo irratiz entzun ez ditugun horiek, eta hori dela eta benetan gomendatzen dizuet bere blogean sartzea. Prentsarako Nazioarteko Klubak Nazioarteko kazetaritza saria eman zion 2009 urtean, gatazka gunean egindako lanagatik. Esaten dizuedan bezala Libiara joatekoa zen, baina hemen dago Egiptotik etorri berria da, eta oraintxe berak zerbait gehiago erantzi nahi baldin badu erantziko dugu. Baina bigarren lekuan Alberto Pradilla aurkeztuko dizuet, bera Iruñean jaio zen 1983 urtean, berak ere Nafarroako Unibertsitatean ikasi zuen, eta berak ere Euskal Herriko medio ezberdinetarako lan egin du, bereziki esango genuke agian Gararentzat. Alberto Euskaldun berria da, eta, bueno, nola baiteko urduritasuna badauka gaur, baina bere betiko lagunek esaten dute ez daukala inolako arazorik, eta nire horren lekuko naiz ez dauka inolako arazorik, primeran aritzen da, eta primeran arituko da. Kazetarioi batzutan galdetzen digute ia idazle frustratuak ote garen, ez da? Ez da Albertoren kasu hau inundik inora, El Judio Errado idatzi eta argitaratu baitzuen 2010 urtean txalapartarekin, Israel ekialde hurbileko demokrazia bakarra dela dioen tesia hausten edo saiatu da, eta bertatik bertara egindako errelatoekin, ba, errealitate konplexu horren inguruan nolabaiteko gakoak, gako ezberdinak eman dizkigu eta jarri ditu mahai gainean. Mikel kazetari multimierda, baldin bada, Alberto PFF-ren sortzailea dela kontatu digute bere lagunek, eta zer den PFF, ba, Plataforma de Freelance Frustrados. Edo zein kasutan, norbaitek medio garrantzitsu batean eta medio indartsuren batean zerbait argitaratzeko aukera izaten baldin badu, PFF-ko gainerakoek handik bidaltzeko nolabaiteko mehatxua egiten omen diote. Albertok kontatu behar duen historia normalean kolpetik ikusten du, hala kontatzen digute ongi-ongi ezagutzen dutenek.
ongi-ongi ezagutzen dutenek diote monstruo txiki bat dala, makina bat dala, lekura iritsi eta jo eta zu gazten dela lanean etengabe, zigarro bat bat abestearen atzetik erretzen duen bitartean. Eta azkenik Carlos Zurutuza aurkeztuko dizuet, gure gaurko hirugarren maikidea, donostiarra da, 1971 urtean jaioa, bera ere PFF-ko kidea da, bere abia puntua ezberdina, ingles filologoa da bera, eta irakaskuntzan aritu ondoren, eta horrek ere bazituen bere arriskuak, auskalo handiagoak edo txikiagoak ziren, ba irakaskuntzan aritu ondoren kazetaritzara egindu salto, bere kabuz jakinminak bultzatuta eta tentuz, baina etenik gabe egindu, eta nolabait bere begirada oso propio bat lortuz eta sortuz. Ahaztuta eta baztertuta daudenengan jartzen du berak batez ere harreta, eta bueno, kurdoak edo balutxeak, amazigak, tuaregak eta bar dira neurri handi batean bere harreta gune. Berak ez du, agian Albertok edo Mikelek bezala hain egunerokoari txatxita lan egiten, bestelako historiak bilatzen ditu, ba, bueno, atzean geratzen diren beste zenbait historia, hizkuntza txikiak, herri txikiak, kultura gutxituak, erlijioak eta sektak aztertzen ditu. Euskaraz eta inglesez idazten du, irakurriko zen duten bai gara egunkarian, bai berrian ere, argian ere bai, eta gero IPS agentziarentzat eta Deutsche Welle, ongi esan dut, egunkariarentzat, egunkari alemaniarrean ere aritzen da. Kronikalaria dela esan daiteke, berak esana da, hain zuzen ere, orain txesango dizu edan bezala, argia saria eman ondoren eskaini zuen elkarrezketa batean, ba, bera Tripolin zegoela, gainerako kazetari,